Urnietarrek primeran pasazuten Marizulorekin. Asteburuan zehar 2 alditan jarri zen estenan lana eta arrakasta handiarekin. Bietan izan ere sarrerak agortu ziren. 600 pertsona inguru pasaziren Sarobetik Marizuloz gozatzeko asmoarekin. Bismari Zaldua, Antxon Jauregi eta Justo Egaña izan dira lan honen atzean dauden 3 pertsona garrantzitsuenak. Asteburuan zehar lana aurkeztu zuten jendaurrean. Kaka, jan egin haute! Zuk dakaztu erua! Baina, Jon! Hautzi! UTB-en azkenengo asteetan eman dizuegu Marizulon ikusi ahal izan ziren atal historikoen berri. Lan honetan Urnietako historia baita nagusi. Asteburu honetan Sarobetik pasa ziren guztiek herria hobeto ezagutzeko aukera izan dute. Jende arraroa. Maniri? Izugarri gustatzen zaitoki hau. Egurari txarra egiten duenean, arratsalde pasa etortzen naizena. Aire ondo egoten da. Eta guztia gure garaiko bikote baten eskutik. Leokadik Urnietaren historian zehar murgetzen ditu biak. Marizulon, Kobazuloa abia puntutzat hartuz, gure historiako pasarte desberdinak gogoratzen dira. Horien artean aurre historia. Orain dela 5.300 urteetako lehenengo urnietarren aztarnak aurkitu ziren Marizulon. Mirarien familia deitzen digu. Miraria baita, oraindik goze Akiles izana. Eta besterako izango. Urnietarrak nola bizi ziren garai hartan ikusi ahal genuen. Bestalde, Urnieta herri bezala aipatzen diren lehenengo testuak 1178ean, karlistadak edo inkisizioa eta sorginkeriari buruz ere hitz egiten da. Bertan agertzen diren pertsonaiak herriko bizilagun askok aurkeztu dituzte. Musikak eta dantzak garrantzi handia izan du Marizulon bestetik. Monstru handi batekin, larrua jotzen. Lantzarrak berreskuratu dira eta beste batzuk berriz Marizulorako egin dira bereziki. Aipatu lanan zehar musika zuzenean entzul ahal izan zela. EAPko dantzariek ikuskizun ederra ere utzi zuten koreografia ikusgarriekin. Esandakoa lan arrakastatsua. Ikusleen artean txaloberoak entzun ahal izan ziren, baita barreak ere. Izanen Marizulon umorarentzat ere lekua egonda. Eta ikusteko aukera galdu duten guztiek, agian urtarrilean beste lan bat eskainiko da, beraz erne izan.